Avanza. Gatikako martxoko udaleko martxoko zuko bilkuragaz hasiko gare, lehenengo eta behin aurrebizko kuestionio modure, bi urgentziazko mozio modure, bi adierazpen sartzeko proposamena dago. Lehenengo eta behin? Bildu esaltzen dagoena hori Kataluniako atxiloketaren buruz. Bai, eta EAJak ere beste adierazpen bat sartzen da, Bildu eta jenteik. Bildu eta jenteik. Kataluniako atxiloketaren burua baita ere. Lehenengo eta behin bozkatuko dugu urgentzia sartzekoa. Bueno, bero zekaia bere ez da, baina testu ezberdina da. Bai, bi mozio ezberdin dira. Lehenengo bozkatuko da urgentzia sartzea Bildu eta JTIrena, eta gero bozkatuko da EAJarena sartzea ala ez. Onartzen badira, gai ordenean sartuko ditugu. Puntu ezberdin bat da. Bai, bosgarrena eta zeigarren puntu bezala. Bai? Bosketa. Lehenengo bozkatuko dugu Bilduk eta JTIk aurkezturiko mozioa gai ordenean sartzea. Bildu, JTI, eta EAJ, Denak gauz ez? Eta orain bozkatuko dugu, sartzea ala ez EAJarena. Bildu, JTI, EAJ. Orduan, EH eta JTIren mozioa sartuko da bosgarren puntu gisa, eta EAJaren mozioa zeigarren puntu gisa. Basiko gara gai ordenagaz, enakoko puntu mugure dago, arteko artean ala badagokio, notan zosan zuteko nire buruen. Onartuten da, bigarren puntu bezala dau, alkatetza dekretuak, gaineko puntu emotean osan batzordean. Hirugarren puntu bezala dago, Euskaraldia egitasmoan Gatikako udalaren parte hartzea erabakitzea, ala badagokio eta batzordeko udal ordezkarien izendapena. Honen inguruan, batzordean aztertu genuen eta diktamen bat eginda. Hemen daukat. Zutakazu? Uniku, dudarik ez aukiteko izango zen alde batetik Gatikako herriak Euskaraldian parte hartzea eta gero bigarren puntu bezala udal ordezkariak izendatzea. Euskara batzorde bat eratzea eskatzen da Euskaraldiarekin bat, Gatikan ja badago aldez horretik Euskara batzordea eratuta, Euskara batzordeko ordezkari bat egongo da, baina hala ere aukera dago gutariko edozein ordezkari bezala egon baiten Euskaraldian. Badaukazu proposamenik egoteko gutariko nonok? Nik nire burua aurkeztuko dute. Eragon ditut diktamenak, Euskaraldia egitasmoaren baitan, ekintza batzuk burutuko dira abenduaren 3 inguruan, abenduak 3 da Euskararen nazioarteko eguna. Udalak egitasmoan parte hartzea erabaki behar du martxoaren 21 baino lehenago eta batzordeko udal ordezkariak izendatu hala badago. Orduan plenora eraman zen proposamena, hau batez danak onartuta izan zen. Alde batetik lehenengo akordioa Gatikako udalak Euskara egitasmoan parte hartzea eta burutuko diren ekintzak babestu eta aurrera eramatea, eta gero bigarren parte gisa, batzordeko udal ordezkariak, hau da, langileak eta zinegotziak izan. Amaia ere bai dago. Amaiak onartu egin dago, bera prest dago, batzorde honetan egoteko baita ere, eta Amaiarekin nahiko gara, amaiarekin nire batzordeko parte banaz, oso ez da problemarik. Amaiak izendatuta dagoen eta bera bai izan amaia bera izendatzen dugu udal ordezkaria. Ondo da dirizu zuen? Baina zu betare izango zera, ez? Bai, baina ezkitzatu ulertu dut, uste nuen politikaria izan da zara. Ez, biak izendatu daitezke. Bale, barruna amaia eta nik neu bere presentatzen az. Bostatu. Bai, diktamena izan behar da, zelako izan zen? Sandrek, ja. Bale, gauzatuko dugu. Bildu, JTI eta EAJ. Orduan, lehenengo akordioa, Gatikako udalak Euskaraldia egitasmoan parte hartu dugu.
eta gurtuko diren ekintzak babestu eta aurrera eramatea konprometitzen da. Eta gero, udalen ordezkari moduan, Amaia langileen aldetik, eta dizut udalen politikarien aldetik. Ados? Bai. Bau, akordio honen behar emango dugu. Euskaltzen topo. Hurrengoko puntuan, laugarrenak, martxoaren 8ko adierazpena, irakurri genuen batzordean, eta gainera eguna baia pasatuta dagoenez, ez dute irakurriko berriro. Adosun, betzesa. Bai, ezta? Bale, adierazpena nahi gainean jartzen dut, onarpena gustatzeko. Bildu, GPI eta EAJ. Bai, orduen testua atxikituko diot. Bai. Hau bat izuna. Bosgarren puntu bezala dago, EH Bilduk eta GTI, Kataluniako atxiloketen inguruan aposturiko mozioa. Adierazpen instituzionala. Gatikako udalak, bera kezka eta erabateko argoioa adierazten du. Jordi Turull, Carmen Forcadell, Raúl Romeva, Jospe Rull eta Dolos Basa kartzelatzeko agindu dela eta. Erabaki horrek, oinarrizko printzipio demokratikoak jorratzen dituela. Gatikako udalak, Jordi Turull, Carmen Forcadell, Raúl Romeva, Jospe Rull eta Dolos Basa arrazoi politiko gaitik atxilotu eta kartzelaratu izana zabaltzen du. Gatikako udalak bere babesa eta elkartasuna adierazten die Jordi Turull, Carmen Forcadell, Raúl Romeva, Jospe Rull eta Dolos Basa, bai eta Kataluniako gizarte osoari ere. Eta bostak berehala askatzeko exijitzen du. Gatikako udalak, Estatu Espainolari, eskatzen dio, oinarrizko askatasunen aurkako estrategia errepresiboa bertan behera utzen dezala. Demokraziaren funtsezko printzipioen kontrakoa izateagatik. Gatikako udalak berresten du Kataluniak, Euskal Herria eta munduko gainerako herri bezalaxe bera etorkizun politikoa erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela. Muga herritarrek demokratikoki adieratzi eta erabakitzen dutena izan behar delarik. Gatikako udalak kezka eta erabateko argoioa adierazten du Carlos Puigdemonten atxiloketa dela eta erabaki horren oinarrizko eskubide zibil eta politikoen urratzen ditu, hala, Gatikako udalak ura askatzeko esekitzen du eta euroagindua bertan behera ustea. 2018an, martxoaren 28an. Bozkatuko dugu, EH Bildu, GPI, eta EAJ ez. Bai, 3 boto eta EAJ ez, 2 boto mozioa onartzen. Hurrengoko puntua, 6. puntua, Gatikako EAJ udal taldeak aurkezturiko adierazpena Kataluniako atxiloketan direla. Gatikako udalak bere kezka adierazten du eta biziki arbuiatzen du Carles Puigdemont atxilotu izana eta Jordi Turull, Carmen Forcadell, Raúl Romeva, Josep Rull eta Dolos Basa kartzelaratzeko iragan martxoaren 23an Auzitegi Gorenak hartu zuen erabakia. Salbuespen neurri hauek gehitzen zaizkio Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez eta Jordi Croisetek lehenagotik pairatzen duten prebentziozko espetxeratzeari oinarrizko printzipio demokratikoak urratzeagatik era berean deitoratzen duguna. Gatikako udalak erabat arbuiatzen du hiritargoak aukeratutako hautetsiak behin eta berriz espetxeratu izana eta beren eskubide politikoak lapurtu egin zaizkiela salatzen du. Jordi Sánchezen kasuan bereziki, Nazio Batuen Giza Eskubideen Komiteak adierazi bezala. Zentzu honetan, gure larritasuna adierazi gura dugu egotzitako karguen arrazoi gabeziagatik eta hartutako neurrien proportzio faltagatik.
Gatikako udalak bere babesa eta solidaritasuna adierazten die atxilotutako eta espetxeratutako pertsonei, beren familiei eta kide diren erakunde politiko eta sozialei, eta Katalunia gizarte osoari, eta berehala aske ustea eskatzen du. Gatikako udalak adierazten du Katalunian une honetan biziren blokeo eta desadostasun politikoak eragiten dion kezka. Konstituzioaren 155. artikuluaren aplikazio bidegabearen bidez, Kataluniako hiritargoari bere burua gobernatzeko eskubideak kendu zaion egoera honetan, president bat izendatzeko zailtasunak erabat ulergarriak direlarik. Are gehiago, hiritargoak bere eguneroko arazoei aurre egin ahal izateko ahalmen guztiak indarrean izango dituen gobern bat behar duen honetan. Udalak berretsi nahi du Kataluniako eragile politiko eta sozialen arteko elkarrizketa zintzo, inklusibo eta berehalakoa irekitzeko eskaria. Egoera desblokeatu ahal izateko, gatazka maila beheratzeko, 155. artikuluaren aplikazioa bertan bera usteko eta Kataluniar erakundeen funtzionamenduaren normaltasun politikoa berreskuratzeko. Hiritargoak iragan abenduaren 21 adierazi zuen borondatea oinarri hartuta. Bai, orduan EAJ aurkeztutako mozioa ez da onartzen. Eta azken puntu bezala eskaerak eta galderak ditugu. Bueno, eskaerak eta galderak nik komentario bat zeari buruz azkar pasabalez recurso escaso de guaz eta zeran dekreto inguruan, dekreto baten dekani emotentzen dugu behin dena dekretoz, desjabetza batzuk egiteko Iberdrolan eskakizunak eta hor ni planteako nuke horreko zutilidatzea ia zelako autorizazio ematen gabiltzezan eta bidezko badire edo legezko edo zelako autorizazioari bakarrik dekreton bidez enteratzen gara. Eta jendearen gaurtaratua badagoz, kasu askotan gure familiaren adibidez gertatu da eta horregatik dakit, gaurtaratua ez dago zen zeratan, diputazio horrietan agertzen diren informazio txarragaz egindakoak dire. Eta orduan, horren dekretuak, esan gure horrek desjabetzak, ezin dire edo zelan argiak izan, ze jendea ez da enteratzen. Nik gure kasu bat dino, besta batzuk ez dakit, baina adierazgarria da batez. Idatzi bat egin dugu bai konsortzioari eta bai Iberdrolari kezka azairuz. Hemen egin direzen desjabetza. Gaurtaratu dute ez badago zenak, lehenengo lekun ez da enteratzen jabea. Jabea ez bada enteratzen, sinadurak egin eta listo. Eta gu ez dugu zeri bere, ze proiektu dabilen Iberdrolak zereko lineaka. Bere ez duzku erakutsi, Hemen deituten diete interesaduei, itziten dutxegu udala lokal publiko bezala jendeagaz hemen batzeko, eta bai egon behar da udal ordezkari bat aktak sinatzeko, konstantzi egon deien hemen egon direzela hori egiten. Baina hartu emanak izaten da bai konsortzio eta bai Iberdrola interesaduak. Hor bat dago responsabilidad udala etxentzat, ez bakarrik edifizioa etxentzat. Konsortziokoa bai, proiektua bai dekogu, hori batzorde batean egon gainera aurkeztu genuen. Baina Iberdrolakoa ez dugu. Ez dago proiektuari, ez dago idearik eta ez du erabakirik hartzen edo zelan be. Tramitazio normal bat emun hartzen duzue eta igual buelta batzuk oman aldatzu. Iberdrola badauka proiektua bidaltzen dago eta eskatzen dago, egudan horrezak. Eta proiektua hemen dago? Proiektua da arbolado de faja. Baina proiektu bat hori nik ez dut ikusinik idatzia zelan bidaltzen duten esanez, desjabetzapenak egin dituztela eta zitazioak egin dituztela, baina proiektua bera nik ez dut ikusi. Proiektu batzuk egun dira. Konsortzioak badaki jaien, norkeztu izan dut. Eta Iberdrolak bere garaian
linea aldaten zinoko batzuk dira aurkeztu. Erabi urte dagoen, zerbait egon da. Baina agian ez die, asko aurkezten ditu. Baina, Mikel Diona arrazoi ezak, durak katastrofik eta hori atatzen duten informazio hori zelik egon eguneratuta. Baina hori bai, egin aldugu karta bat udaletik bidali, esanez, detektatu dugula, desjabetzapen prozesu horretan, badauzela desjabetzapen bat eta erna batzuetan, eurek ez dekela konstantzirik nona dan, eta gu badakigula herriko jendearena dela, adibidez, edo horrek propietari batekola, hori Mercedes hori konpontzeko, edo, ez? Ez que ez dakit zenbat jende agertu da nordure prozesu horretan. Inoz, Aitorregaz egin du berba bera egon dela kasulan baten, eta inor ez dela agertzen. Bai, nik aktak sinatu duaz aste honetan, eta utzik geratu dire, bat ezin dire, igual, 10 eraztire hile, horregon da. Ez que horrek ez dugu moskiatzen inor, edo? Gertanik ez agertzea, batelak izagatik ez diren agertzen. Aitorren kasuan ez ziren asko ditu, 3 edo 4 pertsona esan ziren bakarrik. Aitorrek igezko egin egon zen. Aitorren delegazioak igezkoak izan ditu. Eta 4 pertsona ziren gatik zergatik ez diren etorri? Etorrez pade ezin, eta udaleko bat zinegotzen, guretako zinegotzen epada, baina moteko, igual ardura dunari esan dut jeueri, igual kentzen dut arrozoi, emoten bestek deko interes guztie eta lege guztie egiteko ja. Baina deituten ez badako da, eure biztakelako konstetan nordain jagea. Adituten bere alindiko katastran suposatzen dut, eta ez doetxea konstetan. Nik pentsatzen dugu komunikatzen dira. Eure da egiten egin? Ez badi da agertzen da? Ez etorri nahi. Hori da. Ez bada etorri nahi? Horregatik dino bat badatortzen, udal ordezkaria beti dago. Horrek eman dutzo, baina ematen dutzo... Azkenean hartan arrazoia aukiteko zelanak egon dizela, publiko egon dizela. Azkenean hartan jasotzen da ez direla. Igual, beste leku betu bat beharko loke. Artaren inguruan, eura hartan jasotzen dabe, jendea ez dela etorri. Ez tokotzetan. Zergatik ez diren etorri, Josema, hori ja besta bat. Ikusi, zergatik ez diren etorri. Eskatu notzu gubela rasu, etorriz direzenak zergatik ez diren etorri. Igual ez dutelako kontratatu, edo ez dutelako etorri nahi izan. Eta hori igual, aldez aurretik gure izateko hori ez zinatu. Ez que jauea espada badoz, nire uste guretariko batek ez dago sinatu behar. Beno, que sinatu behar. Nire lauke egon behar baimena horren. Guk ez diogu desjabetzak niri baimena emoten. Gu bakarrik moten dugu fedea hori da, hemen egin dana. Egon dagoz, bada ulertu edo telebizia igual beharko dago... Nik ez dakit baina, normalean proiektu bategaz, adibidez, nik ez dakit ziurazki, baina adibidez proiektu bategaz ezagozadoz udaletxean, eta gero zerak sinatzen duzuz. Igual planteatzen dugu hemen egitea zeuzelako zera, zeuzelan salatzeko egiteko dagozen proiektuak. Ze kasuak egon aldira. Hor, ez da normala, 40 urtean edo 50 urtean, hor inorrez agertzea linea batzutatik, eta derrepente orain hori 30 edo 40 urteko pinu botaten hasten dira linea eta inolo proiektua, inolo zerbari. Uste dut eskubidea dekogula udaletxeko enteratzea. Guz gara entera, desde luego. Hemen dekretu zutokan da. Ez, baina hemen bere komenta dugu hori, zinioz pregunta da bere, bai, aber berrola zergatik da digin hemen, eta guk aldetu erakoan, esaten dire, dala, eurek ziklikamente garbik eta egin behar dutela legez, eta hori tokarala, hori izan da beraien erantzuna. Eta gero, ez janke enpostuak horretan, igarro magaztuak horretan, esagizatzen difioa, baina proiektu de arbolado beti, eta hori berdulak egin dituenak beti.
Konsortziokoak, baita, hori ezento daudela, ja. hori beste gauza bat da, Bai, baina... Ezento dagoz proiektua ez den dena Baina proiektua bai, eta... Baina aurkezten denen proiektua ez dagoz ezento, Eta desafektatuin gutun bat bidaltzen dutzie, eta hauek akta jaso baino lehen hau egunkarietan eta boletinetan dena pelantatzen dut. Segurazki proiektua eurak ikusteko aukera. Segurazki, uste betzatzen. Nik proiektu gari egiten da esan igarrola bintzatuz. Nik neure eskubidea eskatzen dugu. Enteratzeko zertarako dira. Eta zenso kadukatu batera, zertan dabiltzen. Jagitea, ez badagotu eskubidea, baixili. Zauzaz gehiago, komentatiko? Últimamente lehenkoan, Bai, Juan Karrek dinozugaz geratu behar dela. Bertora joateko, ze pasada dirriten eta berak ez dago ikusten egizko beten duzia, eta uste dagoela beste leku baten dagoela. Orduan zugaz lotu gure dagoela, zugaz joteko. Orduan bilkura akaretan dugu. Bai, publikoaren magotzen dut. Bai. Publikoak galderak edadekoz.